Europan zehar mugitu zaitez. Beste kultura batzuk ezagutu eta bizipen paregabeak izan zure kurrikuluma hobetzen duzun bitartean. Europar Batzordeko Erasmus+, gazteak ekinean eta Europako Elkartasun Kidegoak programek mugikortasuna, ikasketa ez formala, kulturarteko elkarrizketa eta Europan mailan gazteen inklusioa bultzatzen dute. Zer egin dezakezu? Voluntariotza. Langileen mugikortasuna. Gazte elkartrukeak. Elkartze estrategikoak. Gazteen elkarrizketa. Gazte ekimenak. Enplegua. Hezkuntza ez formala. Youth Pass. Europan zehar mugitu zaitez.